bideo honetan azalduko dugu laburketa metodoa zelan aplikatzen da. Bueno, bi ekuazio ditugu eta laburketa metodoaren bagakoa da nahi dugula lortu ekuazio bietan agertzea edo x edo y kopuru bardina, kantitate bardina, sinus kontrakoak. Hau da, hemen egongo bazan bengoian 3i tamen beian minus irui agertzen denez, patuketa egiterakoan irui, ken irui, desagertuko ziren iak eta agertuko ziren bakarrik ekizak. Eta horan moduren baten errez kalkulatuko zan ekiza. Gogoratu, hauze, bi ekuazioen artean anteko batuketa alduguela egin, biak betetzen direlako, biak egia badira, hauze berdin hau bada eta beste hau berdin hau bada, bi hauek batuta, emongo dabe, beste bi hauek batuketa. Vale? Claro, hori lortzeko, ba, kasu honetan hemen dauden moduan ezin dugu egin. Ta normalean zer egiten dugu? Bueno, x-a desagertarazteko egiten dugu goiko ekuazioa bider bekoaren koefizientea bidertu, 4 bider 3, 12 lortzeko eta gero beko ekuazioa bidekoikoaren koefizientea minusaz. 4 bider minus 3 minus 12. Holan 12x ken 12y geratuko dira. 12x parka. Akaz tonto eta gainera sarri gertatzen dana. Ba, erabakitzen dugula bidertzea hau bider lau, hau bider minus iru ondo, baina besteak ez ditugula bidertzen. Gogoratu, ekuazio batean modifikazioak aldira egin, baldin eta egiten badira ekuazio osoan. Bider lau bidertzen badugu, bidertzen dugu bider lau iru ekiz, bai bi i eta bai sortzi. Bidertzen badugu bigarna bider minus iru, bidertzen dugu bider minus iru, lau, iru, eta amabost. Bueno, engo dugu. Lau bider iru ekiz, lama bi ekiz, lau bider bi sortzi i, eta lau bider saspi, ama sortzi. Eta beian, minus iru bider lau ekiz, minus ama bi ekiz, minus iru bider minus iru i, gehi bederatzi, eta minus iru bider amabost, minus berrogeta bost. Orain, bi ekuazio hauek batzen baditugu, ia ekizak desagertzen dira. Bai? Begira. Amabi ekizken gehi sortzi, berdin hogeta sortzi, eta minus amabi, hau honeaz desagertzen da, sortzi gehi behatzi amazazpi, eta hogeta sortziken berrogeta bost, minus amazazpi. Beraz, geratu da ekuazio bakar, ekuazio bat, ez ezagun bateaz bakarrik. Beraz, i, askatuko dugu, hau dana zati amazazpi eginez, geratzen da, i berdin minus bat. Daukagunean, i, ekiza nun askatuko dugu, nun kalkulatuko dugu? Ba, joko dugu berdin da, lehenengo, bigarren, bider lau egin dugun arena, bider minus iru. Olako batera, jun, ba, dibidez honetara, lehenengora, eta hor, iren ordez minus bat ipiniz, geratzen da, iru ekiz gehi bi bideri, bider minus bat, bider saspi, hau da, iru ekiz ken bi berdin saspi, bi bestaldera, iru ekiz berdin bederatzi, hau da, ekiz berdin iru. I minus bat izan denez, soluzioa, ekiz berdin iru, i berdin minus bat.